Yep. Ongi etorriak ikusentzuleok. Gaur hemen gaude, Ondarrun, zer dago gaur Ondarrun ba? Plazatik Gaztetxerako final handia. Eta egun borobila, ze poteo jendetsua izan dugu, eguraldia lagun, Ondarruko itsaso eder honetan, dena dugu alde. Badakigu nor kabezten duen behintzat? Bai, ez. Bai? Eibarreko final aurrekotik, nor? Eibarreko final aurrekotik finalera zailgatu ziren hiru bertsolariak, Oier Etxebarria, Urko Arregi eta Jokin Bergara. Baina, Debakotik? Pasatu ziren Manes Astigarraga, Ane Beloki eta Aitor Zubikarai. No. Bueno, ordua da ez? Bai, igual Juan Marko gara nantza. Bai, Gaztetxera orduan ez? Hemenik. Ez. Hortik esan didaten diri, eh? Aurkitu duzu, ez? Ez, segundu. Bai, ez da. Bai, ez da. Bai. Hombre. Bueno. Pasa, marrura. Hasta la cocina. Ondarrun, momentu historikoa. Denok ezagutzen dugun Kakusain. Kakusain! Zuzara? Bai, izandakoa, bai. Txikitako idolo bat, bueno, idoloa baino... Ez, idolo esan dut, baino, keba, nik nizun nazka bat, boa. Zia, bai. Tik negarre egiten nuen zurekin. Kakusain! Mira, Unai, hau da, kukaina marabillosua. Bueno, utzi kukaina, gukaina. Bai. Bueno, gazte batzuk ikusten ditugu hemen. Gazteak edo. Iepa! Kaixo! Zer? Mentira, Ondarrun. Bai, zidu, Ondarrun. Zer data edo? Ba, plazako, plazatik gaztetxeako finaleta horrean. Bai, eta badak esan ondagoen gaztetxeak burua galdura hori zauten. Bai, hemen dik, aurra esio junda. Eldu gara azkenean zapatu azulera! Bueno, baina ez dakit konturatu zareten gu bakarrik etorri gara lan jantzita. Baina zapatu azule bada. Ba, ez da bater original horiek erman. Bueno, baina zapatu azule, ez? Ba, zapatu azule. Bueno, saioa astear dagoenez, barrura. Venga. Thank you.
latza. Wow! Hau saioa. Hau saioa. Gogoan garria. Benetan baietz. Joango gara ikustera jendeak zer dioen. Kauen dio. Opa, ane, zorionak. Galdera garrantzitsu bat hasteko. Bakizu zein izan diren zure kantukideak? Bai, bai, baina horko jeniola nastu inaiz bialdi, eta gero, oza, ene zentia hurein, gero esan diatelako, nio, estela, bai, bai, jokini hori herri bialdi zaitu dio, eta ene zentia hurein, baina, bueno. Buruz burukoan nortzen nortz jakiteko arazo. Bai, bai, xako zazaite, baina. Azken aldian turistak dabiltz, Ondarrun gora eta bera, eguneroko egunen datoz bisitan gure artera. Baina oier zuk esati zabiltz azkenean ta baizera. Gutxienean denbora batez lanean egongo gera. Lanean egongo gera. Etan hasi eta ahotik joaten zaizu indarra. Alemaniar inglesa eta gero dator frantziarra. Hortxe nabil ni azalpenekin, hitz eginez barra-barra. Barkatu baina hemen txeni naiz, lan egiten dun bakarra. Lan egiten dun bakarra. Urko Arregi, gaur epaile Maider, arreba talere. Bueno, ba, holako izateu bizitzea, ez, osea. Batutan ondo urtengok, lagundengo eskei, beste batzutan geizki urtengok, eta esto eskei lagunduko, eta jazta. Alere, ospatziko gogoz, ez? Berritxura, eta gero polizia kontrola. Bai, hi pasaiten baiz, ehan da balde bat hor posizio, behongon nauk, osea. Alare hortarako, gaur bagara gaigu. Nik dena erraz daukat, eta zuri zaildu. Irabasteko behar dugun beste diru. Gainera marihuana merkirten gozaigu. Larai, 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 merkirten gozaigu. Erretzeko baduzu, zuk afizioa. Ta hortako onena, da ofizioa. Baina lanez justua da soluzioa. Gaizki etorri zaizu disoluzioa. Larai, lararai, lararai. Disoluzioa. Disoluzioa etzen niretzat polita. Ala ere zipaio egingo naiztita. Sudurretik sartuta erreta korrika. Ta etzaigu igarriko kaskoa jantzita. Larai, laralai, laralai, kaskoa jantzita. Hora, antolakuntza pozik egongo da orduan, ez? Bai, antolakuntza ni izenean saio bikaina jondala esatzen. Beraz, antolatzaia izan da, hurrengo urterako ere, Manez bertsolari? Claro, gaiak lendikan jakinda finalista da dana. Zenbat jende joango da rugby finalera. Lehenengo notizia nik izan dut bera. Lagunda familiak gutxi gora bera. Amarrera heltzeko izango ote da.
egiten ote duzu zerorrek kirolik. Alako indarrikan ez daukat inondik, egiten detenetan kalte egin oidit, ta beraz pentsau erez nita solakorik. Pozik! Pozik, pozik, pozik. Esan zuten aurreko saioan pankarta ingo zizutela eta egin dizute. Ez te, faiatzen itziartorak, ez te faiatzen ez, ez? Zan, un arropan peaje da baino iso zala eta ikuste baietz. Horainik, arropari buruz iruzkin bat. Hola. Diga oza, eguralde honekin praka motzak? Behin ja praka motzak gantzita ez diarazten. Armaixoan galtze luzea iskutautakoan, ja praka motzak. Eta kamiseta, lau oinak emanda, ariketa hori ez dago gaur, ez da egon gaur. Laguntza zen, ni berroan ituna inspirazioak etortzera, no? Laguntza mentala, hori. Hori, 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 hori. Bakarlariarena, ez da gauz eharra, nik ere aldute mendik apartau beharra. Joteko badaukazu behar den indarra, naiz eta gaur entzuten ni naizen bakarra. Oso ona etzara, etzara intxarra. Ahotsa hasieran neukan neiko grabe, eta zuk keinu txarra neri parez pare. Zigarroa erretzen eta ez suabe, zarata ateratzen erreparo gabe. Zure txarra etzera baina ez onare. Bona, Ier, zorionak, buruz burokara iruldu zara, koska batera geratu zara horre irabazteko, baina pozik ez da? Bueno, bai, buruz buruen batez guztu, lehenengo fasi ginez hainbeste hor nagisa marra ziga, baina bueno, uste nahiko harikita zailago exigentia ziela, eta nahikoa boro bilduta geldiu dialakon guztua, bai. No. Zer aipatuko zenduke finalaren inguruan edo zer egin geratu zara? Neu pertsonalki, seiko motzakin geldiu naiz. Maite minduta, zeharo, egon zarazu luzaro, eta oraintxe harreman hori lagata nahiago, irainta burla gehiago, hori zer den garbi dago. Bukatu hause berandu izan baino lehenago. Zaude aserrezketan, inbidi pixkat ere nabari, dizudnik itzetan, bizitzan zer ein berdetan, ze aizera berriketan. Zergaitikan ez zara kabitzen zerorren praketan. Zergaitikan ez zara kabitzen zerorren praketan. Topatuko batzuk esan omen zuten aurkezle izateko zen nuela balio, eta bertsolari izateko ere dudak zeuzkatela. Zer esango dio zuen? Ba, jarraitzia dudekin. Bueno, erakutsi duzu txukun ibiltza dela. Eta aurkezle ere, ondo, ondo. Bai, baina peluka falta jatzu aurten topatuko eri. Nik peluka eta kolorea daukataz. Hori, zure koloreko beste peluka bat, eta ingo zure kriston web telebista. Urrengo urtean topatu. Kartzelaraino urbildu gara, banderak gorri eta hori,
kontrola pasa poltsa utzita. Beste 11 histori esan digute sartu barrura, semea dago oso ongi, babes mezuak bidali arren, ugari guraso hori. Lasaitu aita esan dit, baina asko eskatzea da hori. Lehenengo bidai, bigarren bidai, eta horren beste neke. Ta bitartean Tele5ko hoiek hainbeste atake. Egia esan nere barruan sumindurikan naukate, baina serio ta pozik nago, seme lasai egon fuerte. Zeren nik behintzat ez dut etxiko, etxera ekarri arte. Kaixo. Iup. Nor zara zu? Ni Jon, da zu? Ni Paule. Kaixo, Paule. Placer bat. Nongoa zara? Ni Algortakoa. Ta zer egiten duzu hemen ba? Ba, bueno, gaur egon da hemen plazatik Gaztetxera bertso finala. Ta, ba, ikustera, etorri naiz. Noren alde zeunden finalean? Bo, zaila esatea, baina bueno. Igual... Bueno, ez bauzu guzti nahi lasai egon, eh? Men ikusi zaitut kontzentratuta, honi buirak ematen, zer onzara, Mikel Laboarekin gozatzen dara? Bai, hemen egia esan nuen espero, baina Ondarruko Gaztetxean Mikel Laboa besterik ez dute ipini. Heldu nahi zenetik, goizo izetik, Mikel Laboa eta Mikel Laboa. Mikel Laboa gogoan. Bai. Bueno, publikoko famatu bat, saioa ondo? Ondo, ondo. Ondo? Ondo, ondo. Ondo, ondo? Bastante ondo, ondo. Ondo, ondo? Ondo. Ondo. Ah, ondo. Boletus. Ba, topatu nagertzeko tienes todos los boletus, eh? Bueno, amaitu da. Amaitu da urtengo plazatik Gaztetxera. Penaz esaten dugu, baina aldi berean pozik. Jokin Bergara izan da urtengo txapelduna, merezita, baina bertsolari guztiek egin dute itzelezko lana. Orduan, behin amaituta, eskerrak ematea baino zaigu geratzen. Eskerrak beraz antolakuntzan aditu dien guztiei, ikusle guztiei, txalo jotzen ari dienei ere, gai hartzaie, epaie, eta lehen esan bezala antolakuntza talde osoari, topatu dien noski. Euskotrenari ordu txikitan ba, guretzako autobusa jartzearen, Ondarruko Gaztetxeari, samarada guztiei eta zuei. Eta bertsolariei ere, ez dugu esan, baina hori esker dago hau bizirik. Beraz, aurtengo bokatu da, besterik ez, plazera izan da zuekin egotea, eta espero dugu urrengo urtean berriz elkartzea, honeak zarete, hau bazuek, segi horrela. Lehendabiziko besarkada bat, etorri zareten entzat, Eibarko peña ezagunak ta, kuadrilako guztientzat, txapelau doa txapelikanez, dagoen txapelketentzat, egia esan gogoa daukat, handia denez niretzat. Bertxo mundutxo honetan pixkat, gehiago jarraitzeko behintzat.